Hau duzu, bi bertsu nahi duzun neurri eta doinuan osatzeko gaia. Laneko presioak gaina hartzen dizula ohartu zira magi. Zerbait egin behar duzula sentitzen duzu. Taberna baten hasi nintzen ta atxiki lanari tinko naiz hasieran kliente artean nuen nik aski begiko. Gero presio eta urduritasun, hau bihurtu zait zikliko. Etxera heldu hain akiturik, ta maiteekin kritiko. Erabaki dut naiztak esatu, lana orain dut utziko, beste pejogei urtez ez bainaiz, manera untan biziko, manera untan biziko. Diru beharrez lan egiteak, nola egiten digun kalte. Orain etxean aritu nahi dut, badut aski borondate. Baratzean ta elgar lagunduz, zainduz lagunta aldarte. Egia erran ingurukoek aberastuko bainauten. Ez dakit nola segiko dudan,